Ez? Bueno, ba, egunon eta eskerrik asko tortzea gaitik. Lehen da bizi gure buruak aurkeztuko ditut. Bueno, ni suposatzen ezagutuko nauzuela, Itzibiri Baibarriaga, udaltaldeko bozeramailea. Eta bera, Txabi Landabidea, Deustuko Unibertsitateko irakaslea eta Euskal Herria Bilduko parte hartze lantaldeko kidea. Dakizuen moduan, joan den urriaren 25ean, hauteskunde prozesua abiatu genuen, Euskal Herria Bilduk. Paraninfoan egin genuen ekitaldian, esaten genuen bezala, herritarron frontea bultzatu nahi dugu. PNV, PP eta PC blokearen politika zaharkitu eta interesatuei gaina hartzeko, eta bilbotarron behar izan eta aspirazioetara egokitutako hiri eredua ehuntzen segitzeko. Eta ez, kapital handien menpekotasun erabatekoan oinarrituta orain arte gertatzen ari den bezala. Azken hilabete, egun hauetan azaleratu diren iruzur, kasu guzti hauek agerian utzi dute sistema beraren deskonposizioa. Herritarrek aski dela oihukatu dute. Unea da errotik aldatzeko beraz. Gehiengo zabal batek aldaketa sakonak nahi ditu. Eta gehiengo zabal bat hori ere Bilbon dago. Eta horretarako gauzak behetik gora aldatzeko eta politika zein iria eraikitzeko bestelako formulak abian jartzeko herritarrok bat egin behar dugula genion Paraninfoan, aldaketaren motore izan behar dugula eta Euskal Herria Bilduk eskua lusatzen diela PNV, PC eta PP blokearen eredu zahar eta pitzatuta gainditzea premiazkoa dela uste duten guzti horiei. Eta orduan esandakoa berretzi egiten dugu. Eta hau gainera ez da berria. Herritarroko osaturiko indar politikoa bai da Euskal Herria Bildu. Legegintzaldi honetan zehar, behin eta berriro erakutsi dugunez. Kalera joz, auzoetan egonez. Herritarron kezkak eta arazo diren gaiak zuzenean eta elkarlanean jorratuz. Herritarrak baikara alkaterik onenak. Filosofia horretan abiatzen gara gu. Eta instituzioak herritarron zerbitzora egon behar da. Argi eta garbi daukagu ona iritzi ginen lehenengo momentutik. Udaletxeak bilbotar guztien ongizatea bermatu behar du. Herritar guztion eskubide guztiak. Behin eta berriro azpimarratu dugunez. Beraz, aurrerantzean orain artekoari indar eta ambizioari handiagoa ekingo diogula ez daukagu dudarik. Orain artean erakutsitako gaitasuna eta erantzunkizunarekin parte hartzea gure ekinbide guztia ardatz harturik. Eta zentzu honetan gogoratu behar dugu hauteskunde prozesu honetara pasaden ikasturtean abiatu genuen prozesu parte hartzaile batetik gatozela. Ordu hartan Bilboko diagnostikoa osatu genuen, arlorik arlo, aditu zein arituekin, 200 bat lagun zaretu genituen eta denen artean hiriaren argazki bat egitea lortu genuen. Gogoratuko duzuenez, herritar guztiek irekitako jardunaldi batzuen bitartez osatu egin genuen diagnostiko hori martxo amaieran, eta orain zarean jarriko dugu diagnostikoa gure webgunean, hau da, bildu.ehbildu.eus atarrian. Galdetegi batekin, herritar guztien ekarpenak jasotzeko helburuarekin. Zertarako, datozen urteetan Euskal Herria Bilduren jarduna norabidetuko duen ibilbide horria guztion artean erabakitzen hasteko. Zentzu horretan, EH Bilduk bere jardunaren baitan, Bilboko eragile eta mugimenduekin duen hartu eman iraunkorraren ondorioz, datozen asteetan haiekin ere bilduko gara. Oraingo honetan diagnostikoaren gainean ekarpenak jasotzeko helburu zehatzagoarekin. Horrekin batera, 25 auzotan arituko gara. Metodologia parte hartzaileen bitartez, bateko eta besteko diagnostikoak osatzen auzotarrokin elkarlanean, ohikoa dugun bezala. Horrez gain, hiria ulertzeko eta antolatzeko estrategikoak iruditzen zaizkigun, arloetan sakontzeko hiru ariketa parte hartzaile egingo ditugu, datozen hilabete hauetan. Hiru ardatzen inguruan egingo dugu, bereziki indarra. Herritar guztientzako hiri ereduan, herritarrak helburu izango dituen politika eta eredu sozial eta ekonomikoan, eta euskara eta euskal kulturaren bidez denei tokia egingo dien Bilbo batean. Azken horretatik hasita, mahai inguru bat egingo dugu heldu den asteartean, azaroaren 11an, Euskaltzaindiaren egoitzan arratsaldeko 7etan.
Euskalduntasun urbanoaren bila, Euskalduntasuna Bilbon, Noranzko berriak izango da titulua. Eta Txerra Rodríguez soziolinguistak eta Imanol Garfarsoro, pentsalari eta ikerlariak parte hartuko dute bertan. Lehenak, euskalgintza eta hizkuntza politikaren eredu ezberdinak aurkeztu eta zalantzan jarriko dizkigu. Bilboko errealitatearen hiriaren eta hizkuntza komunitatearen prospekzio ariketa bat burutzeko. Bigarrenak berriz, multikulturalismoaren diskurtsoa bera jarriko digu auzitan eta zalantzan. Subordinazioa eta hegemonia bezalako kontzeptuak baliatuz, elkarbizitza eta demokrazia birpentsatzeko. Alba Fatuarte izango dugu bi ekintzaile eta pentsalarion moderatzaile lanetan. Bigarren ariketa bezala edo bigarren mailen inguruan herri boterea egituratzeko prozesuei erreparatuko diegu. Herritik herriarentzat eginiko ereduak aztertuko ditugu. Euskal Herria Bilduren gobernatzeko ahalmenetik abiatuta eta Bartzelona bezalako urbe handi baten herrigintzatik jorraturiko esperientziak aztertuz, era berean. Horretarako gurekin izango ditugu Juan Carlos Izagirre Donostiako alkatea, Jule Goikoetxea Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea eta KUPetako kide bat. Abenduaren 16an izango da hitzordua Alondegian. Azkenik, hirigintza ereduaz jardungo gara. Azken hamarkadetan PNV, PP, PSE blokeak sustatu duen ereduak Goia eta Goia jotzarekin batera ondoa jo du. Horren adibiderek argiena da hiriaren transformazioaren bandera ontzia izandakoaren, hau da, Bilbao Ria 2000 edo hobeto esanda Bilbao Ruina 2000 sozietatearen ondoratzea. 175 milioi euroko zuloarekin. Herritarren behar izanak albo batera utzita, kapital handiaren mesedera eraiki duten hirian, gertatzen ari den auzoen eta hirigunearen arteko amildegi gero eta handiagoak, zer hausnartu ematen digu, eta horri guzti horri helduko diogu urtarrileko bigarren astean egingo dugun mahai inguruan. Aurrerago jakinaraziko ditugun islarien bidez, Bilbon garaturiko hiri ereduaren argiez eta ilunez gogoeta egingo dugu. Beste eredu batzuek irekitzen dituzten aukerak aztertzeko asmoz.